Txuri, Scooby! Scooby! Geldi hor! Atzea, segi! Scooby, zartu, Txuri! Zer dugu gaztiak, hementxe beste gameplay batean, Gari Infernu zuzenean zuegin eta begira, aurrekoan ari nintzen jolasten Dire-Eseko mapean. Ari nintzen egiten logro bat izena zuela loko sin energia o lako zerbait. Eta zertan datza, lortu behar da 10. nivelera edo errondara igarotzera, energia aktibatu gabe. Gizuen mapa honetan energia hasten garen edifizionez ondoan dagoela. Eta ze teknika erabili nuen, ikustu zuen bezala, hortxe, katapultatxo hori edo salto hori, horretxoetan 4. rondatik 5. pasako dut, eta 5. rondo osoa igaroko dut inungo balaik gastatu gabe teknika honekin. Eta egia esan, nahiko divertigarria bada, ikustea zombiak nola egiten duten egan, baina tira, aspergarria ere. Ze, gizue, zombien rondak igarotzeko gauza egearrena, politena edo divertigarrena, zombitetikan korrika igestea dela ama bildurra dagan teknika erabiliaz. Eta ni nengoen edifizioaren iskinan, alegia, beste edifizioaren begira, ikusten bezala, edifizioa puskatuta zagona erdibitu da ondoan dut. Eta hortxe, atean jarri nuen katapultatxo hori edo aurrenengo edifizioan egiten den armatroste hori. Eta esan nuen, hemen funtzionatzen duen eta egia esan oso ondo funtzionatzen du, baina teknika honek edo modu honek arazo bat dauka eta zein da arazoa. Ikustu zuen bezala, zombiak aparatoa edo katxarro hori puskatzeko aukera dute eta baita ere erabileragatikan hau egiten da. Nik ez nekin hori, hau nire lehen saiakera zen teknika hau erabiltzearena eta harrituak dintzen izorratu egiten dela. Egia esan, bere logika badauka, izorra hartzeak, bestela hemen ronda asko egiteko aukera dengo litzateke inungo preokupaziorik gabe. Ze ikustu zuen bezala, energia ez dut aktibatu, beraz ez daukat inungo arma mejoratzegorik, ez daukat Juggernautik, Juiz, edo beste inungo perkik, eta ez da ere ez duen hartu Quick Revive-a, hilezkero berriro ere martxan jarraitzeko. Eta hola hemen jarri nintzen iskinean eta begira nintzen. Egia esan, niko gras egiten du zombiak egan ikustea edifizioara, urruntira. Horren hori ikusenean grazia asko egin zidan eta horregatik ikarri dizuet bideo hau ikusteko 5. ronda oso bat, nola pasatzea dagoen inungo balarik disparatu gabe, apuntatu gabe, paretai beira, eta hori, pixkat aspergarria, hola jolastia, baina tira, momentuan grazia egintzen eta horregatik. Egia esan, nahiko teknika bitxia da, nik ez dut ikusi, ikusi dudala, aurrenengo edifizioeko eskairetan hor jartzea, eslifikadora eta hau eta rondak ibiztea, hori, jokoko glitch bat dela, ze zombiak atzean dagoen sofatik ezin du sartu, eta beraz lanak zuzen etortzen dira. Eta Dire-Eseko arma berrerekin, disparo batekin edo tiro batekin ronda oso bat igarotzea dagoela. Baita ere bere momentuan egon zen beste glitch bat, uste dut ja dagoeneko konpontuta dagoela, hor aurrenengo edifizioan, aurrenengo edifizioan goitik bera AK-47aren bila jizegaren momentu hortan, hor tarteko solairuan geditzen bazarete, zuzen etortzen ziren zombiak eta beraz eslifikadoraren tiro batekin ronda osoa pasatzen zen. Jendeak horrela lortu zuen ronda altut iristea, baina nire ustez ez du inungo meriturik ronda altuta horrela iristea, ze zombien xarma edo gauzari politena, lehen esan dudan bezala zombitetik iestea da, munizorik gabe gelitu, estrategiak pentsatu, eta holako kontuak ez, bestela, esango dira ze krasi dauken, iskin baten jarri apuntatzen eta moitu gabe ronda osoa pasatzea.
Hori bai, meriturik ez dut kentzen, hori teknika hori edo estrategia hori asmatu zuen antzat, Que konste. Ikusten zuen bezala orain txegartan pasatut ronda osoa, inungo munizorik gastatu gabe, eta tira, nahiko grazia egin zin eta horrexe, ba, urrengo bidera arte, ondo izan.